Eulogio Jaurena eta Cesario Zule, Baztandarrak, Eizkundarrak, Bozatarrak, erki. Zautu izin duzue zuek hemen Baztanen minditze? Zer zen minditze, Eulogio? Zer zen minditze? Minditzea? Bai. Pues, plantaziones atibet, arbol plantak, bai. Hemen iten ziren Aizkunen non zegon mindeitze? Minditzea bat ziren bilekuten ere hor. Bat berri zuriko etxondoan, eta behatze bat zui berriko ondoan. Hirugarrena errotabereko ondoan. Eta mindeitze urten iten ziren plantak? General Aritz Amerikanoa eta Pinua. Aritz Amerikanoa gehiena. Eta hoi gero mendien patzen zena edo zintokiten? Gero horiek patzen zuten, iten ziren mendien eta plantazioak eta hor atrata patzen zuten. Eta hoi noizko kontu eda edo, noiz akitu izin zen hoi? Horiek, garen zut, 1934, 5, 6. Eta orden minditzen aitu zate lanian hemengoak, Aizkundarrak, Bozatarrak? Bai, zuk ere bai? Eulogio, zuk ere bai? Bai, nire bai, aizen izan naiz. Gazian izan, baina aizen izan naiz. Bueno, erki. Orain, Cesario, zu ere zautu duzu mindeitze? Bai, nik zautu du beha, akabaian zagoen minditze beha. Zautu, nik amar uste ditulaik zautu dituen. Erengo langileak nola gaten ziren. Eta, hoixen, gero ordutegia akitu zen, eta ja, ohitura hoi galdu zen, ez? Hemen lokez Aizkunen. Akatzen. Ja, gero plata egiten kanpotik atzen eta erengoak akatzen. Eta ze, oroitzapenak duzuen mindeitze buruz, edo zerbait ere oroitzen zaten, edo zeien debiltzen zenan lanian, edo bakizu zerbait ere gehiago erteko, edo... Hemengo jendea, Bozatarrak gehitzen ziren baita ere hor lanian minditzen, eta... Zorra da. Hemen jende gehiena non guazen lanean aizena hor? Hemengoak? Bai, barriokoak. Generalean, gero, bat ziren bat edo betze, amaiurkoak ere, belbiz, karabineroain, berade bai, eta erretiretu baitzen karabinero batik, eta semiare bai, aizen izan da hor, amaiortik. Eta hemengoak, Bozatekoak, eta gero, hartako dine, Alejo Monteroin semiare, Juanito eta adinbetean, gero ja, ez baino. Eta gero, Eulogio, nor zen manatzen zuena hemen minditzen? Nor iten zuen pizke jefe bezala? Alejo Erdozain, hoi diputazionekoa. Guarda Juriatu zen diputazionekoa. Alejo Erdozain. Eta ayuntamentu gaberez bailekoa Julián Lazcano. Bituriano osatuko ina nahi. Ederki. Bueno, pues... Mil esker biei. Halako informazioen emateagatik eta hain zehatza eta hain ona. Mil esker.